Kaixo, Jordi. Kaixo. Zer egiten duzu hemen? Ikasten ari dut. Ikasten ari naiz, markatu. Eta zer ikasten duzu? Euskara. Zertarako? Euskalduna izan nahi dudalako. Zerekin behar dut, euskalduna izateko, txapelara man behar dut, musean jokatu. Zerekin behar dut, euskalduna izateko, txapelara man behar dut, musean jokatu. Txikitzoa zenetik, euskalduna izan nahi zuen, harriak zon nahi ditut, lumbaldia edukiaren. Aizkolaria izan nahi dut, oinak duztuaren. Arriak azon nahi ditu, lumbakia edukiaren. Aizkolaria izan nahi dut, oinak duztuaren. Txikitzoa zenetik, euskalduna izan nahi zuen. Iota jolat, puntu behar dut, beti galduaren. Zabartako behar dut, atza txikituaren. Pilota jolastu behar dut, beti galduaren. Zabartako behar dut, atza txikituaren. Zure zarauza